hasi. Kaixo egunon. Egunon berri lagunok. Azkeneko eguna, Imanol. Sakabo. Bukatu dira, honetik hemen daukazuen muestra da etxean egin dugun museo txiki bat. Hori da. Museo txiki bat Objektu kutxunenak eta txikiriak. egun guzti hauetan pilatzen jungean anak eta esan nahi berezi xamarra topatu diogunak. Bai, Diogen ezin denuen pixka bat dela honen, gozea bezala, etxatuko zuen zaborra dela, ez duela bota nahi zen, Bai, egia da. Lehenengo egunean, ia erakutsi genitun, baina egia da, guzti hontan ilusio gehiena egin diguna eta lehenengo egunetik ondo erakutsi genituna gure akreditazioak izan dira. Hau izan da, orain babesgabe sentitzen gara ez ditugunean jazten, Imanol. Jende askok eskatu duen argazki erakusteko. Bai, arrakasta eduki du. Arrakasta izan du. Nik ez dakidana nola utzi dioten sartzen argazki horrekin. Bai. Ez dugu kendu, hiru astetan ez dugu kendu. Lo egiteko justu-justuta, lo gutxi egiten dugunez, ordu askotan edukitzen dugu akreditazioa. Hoxe, bai, ezin da bat eskeratu. Gero, bigarren eguna, edo lehenengoa, inaugurazio ekitaldikoa, hori ere lorpen bat ilusio handi izan zen, ez? Inaugurazio ekitaldiko sarrera da hau. Hauek dira demanda handiko, eskegizun handiko ekitaldiak izaten dira eta akreditatu guztiak ezin dira sartu. Bakarra lortu genuen, enekoitzek nik june din brabakizun, eskerrik asko. No kontatzen gara. Gaur, itxierako june golden batzu, jozaitezkezu, eta hau lorpera handi bat da, esan nahi dut kazetari asko ez dira juten, eta berria bezalako edabide txiki bat entzat, eta euskarazko edabide entzat lorpera handi da. Nik han esan nuen, han zegoen euskarazko edabide bakarra ginen, eta hau lorpera handi da. Oso simboliko. Gero beste lorpen bat, hau lapurreta txiki bat edo handi bat izan zen. Hau eman dugu honen berri sare sozialetan. Andy Murrayren entrenamentuan ies egindako pilota bat armaila azpi batera juntzan eta gure gerri bigunei esker, poltsikora sartu genuen. Wilson jartzen du, baina handirena da. Bai, bale. Gero beste bat, gure Selfie makilla. selfie makilla, hau kontatu behar diogu Larari. Lara, birekin etorri ginen batekin goaz bueltan. Kontatuko dizugu zer gertatu zen bestearekin. Baina nola, kaiduen gerra edo lako zera bat. Desaparezion konbate. Jedi sentitzen naiz. Golferako balio du. Hor utzi dugu agerian gure ez jakintasuna bideoa grabatzerakoan eta gure pultsu falta ere bai. Eskatuko dugu jasotzen. Oso zaila ez da izango, baina ikusten duzu, bueno, alebile gara normala bat galdu izana. Hori eskureta da. Hau da, etxera daramagun saririk preziatunetako bat. Maialen ibere dominak noskin diola ilusioa, guri bai intzigula ilusioa, bera izlari aritu zen aretotik, hau hartu eta etxera eraman alizateak. Badakizue euskaraz aritu zala prentxarreko hartan, eta sekulako arrakasta izan dura grabatu genuen bideoak. Sinatzeko eskatu behar dugu, eta gordeko dugu altxorro zela, ez da? Bai, hori da. Urrezko domina, Urrezko domina. Eta gero besteak gehiago dira bitxikeriak. Bat, bitxikeria, azkar-azkar. Errotula gailua. Hau eskutan hartu dugun bakoitzeko, izan da arnaz txiki bat botatzea. Alegia, honekin egin ditugu gure plangintzan ekisak, egunez egun. Hango zeran daude jarrita. Bakarra falta zaigu astelenekoa, baina gaurtik aurreratuko dugu Julen ez kezkatu. Hau da, oso bitxikeria da, Palestinako Olimpiar Komiteko presidenteak eman zigun txartela, ez? Bere, hemen osoiko da elkarrezketa itxerakoan akreditazioari argazki ateratzea izena zene jakiteko eta ez dakit, nonbait tipo jatorra ginela ikusi zuen eta bere txartela eman zigun eta ikusi nolako txartela den, ez plastikozkoa da, baina ez da la moduzkoa, Palestinak ere, ez da, diru pixkateko daukatela, ikalakoak inbarria, pentsa gure politikariak ikalakoak emango lituzte. Eta gero beste bitxikeria, hori baidala bitxikeria erabatekoa, hori Manolek esplikatu dezala, bere abizenarekin daukata zer ikusia. Hemengo sakarina marka batek Magro deitzen da. Magro Brasilioz argala esan nahi du eta bakoitzak lema txiki bat zeukan, ez ba. Magro elkar banatu zoriontasuna, Magro zenduitze zuzure lagunak, Magro izan zaitez gentila edo edukatua, berriz ere konpartitu zoriontasuna, eta honena da, Magro, zure gorputzak Magro berezi du. Lema ezin hobea iruditzen zait. Hala, zanantzari gara. Eta gero azkenekoa, hemen kazetari lanetan aritzeagatik eman diguten alako kit edo sari edo zera moduko bat egia da, gu azkeneko astean enteratu garela honetaz, ikusi ditugu kazetariak horrelako motxilekin, guk nahi genuen bat, baina ez genekin nuntu topatu. Eta jakin dugu Media Press Centerren banatzen zituztela horrelakoak, gure akreditazioarekin batera, eta ez da motxila bakarrik.
motxilarekin batera moskitoen ziztaen kontrako zera bat dago, badago belarretarako aurikular berezi hauetako bat, eta gero guri ilusio gehien egin diguna, Imanol. Bai, proto motxila ez du azpiduen artean zozkatuko. Batetik, dago zera bat, egiaztagiri edo ziurtagiri bat, hemen kazetari lanetan aritu garela esanez, eta gero bestetik oroitagirri bat, titaniozko txapa moduko bat. Hori da gure domina. Da gure domina. Titaniozko domina. Titaniozko domina lortu. Bada, zeo zetei. Plaza bat izan da. Bai, Manol, todo ben? Todo